oso. Maite, kafi hartzen duzu normalian? Egunero. Egunero? Zenbat kafe hartzen duzu? Saiatzen naiz, 3 baino gehiago ez hartzen. 3 baino, baina gaur laugarrena igual orduan. Gaur igual ez dakit. Hau hartu ezkero laugarrena, bai. Eta sartzen, bosgarrena. Bosgarrena, Da gero lo itxen duzu. Bueno, bai, 3 ordu korrika inda gero loen gozu. Azukrerik ero esnerik edo nahi zu? Ez, hola xen kafea. Bitu, etortzen zarien askok, eze barik nahi xaten duzu. Neri kafea. Neube bai, solidarizaten ez, eta neube barri. Normalian kirolain orduko kafi hartzen duzu? Bai, kirola gustatzen, bueno, goizian jaiki eta ja nago kafearen pentsatzen. Zerrutan jaikitzen zarazu? Bueno, segun... Lanaren arabera, ez da? Lanaren arabera, libre, entrenamentua, gutxi asko balin badakat, edo eguraldien arabera, saiatzen daiz eguraldi ere begiratzen. Goizean goiz nahiago duzu korrekain edo gehiago zara igual iluntzetan? Ni nahi goizean entrenatzekoa. Goizean? Alba da goizean. Eindana eta gero lanera. Bai. Eta listo. Eta zuke adibidez, karrera bat orduko aurreko gabian afaltzen duzu, nerbizio bat aukazu, zer hartzen duzu? Hartzen duzu kaferik? Ez, gabian ez. Egun balen nua gabian ez, karrera egunean kafea bai, gero ere ez da berdina karrera motza esplosiboa balin bada o luzea, zeratzen dute kafea ere dala deshidratatzen dula, oran kafea asko hartzea. Bai, deshidrata itzen du. Hori izaten dute. Probako guapurtxo bat kafea? Ez que ez dugu probar. Atun dugu, baina kafe derra itzen dabe, Zer, ondo? Oso ona. Bai. Maite, zuk uste duzu edo norkin dezakela korrika? Ez balin badak azarazo fizikorikan, bai. Eta adibidez, ni bezalako bat, nik korrika itxeko zeo zer txarra egon berda pasaten edo mundua amaitzen edo zeo zer. Zer esan benazu niri motibatzeko eta, venga, Ana, korrikan azteko, zerren berdot? Bueno, nik usten dut, behin, ohituta ez dagoen edozeini esango nioken gauza berdina. Ez juteko egun batean egiteko denbora pila bat, egiteko zatitxo bat korrika, beste bat oinez, korrika oinez, eta egunero ez, astean 2 egun. Ez gogaitzeko, Hori da, ez agobiatzeko, porque korrika bai da, hasieran bai da, kirola bat, gogorra, eta gorputzak ohitu egin behar duen gauza bat da. Orduan, hasien bernaz. Hasien bernaz. Ez dago ezer esan, Ana, motibatu zaitez holan, ez dago... Ez, ni benetan nahi edozeinek nahi izan ezkero astea korrika egiten, nik uste dela hori trukua. Zelan hasi zinean zu? Ni hasi nintzen pixkanaka, anaia etxean korrikalaria izan da, eta horrelan pixkanaka, juten nintzen oinez, eta edozein herritan daude lekuak pasianak juten dian horiek, edozein, herri guztietan uste daudela. Eta juten nintzen oinez, eta igual itzultzen nintzen zati bat korrika, eta egunetik egunera, zatitxo handiago egiten nun korrika, eta gero ja etxetikan irten, baina... Eta gero ja 25 ordu, eta... Hori ja urtietara. Baina pixkanaka, bai. Maite, suposatzen duzu, egunero itxen duzu kirola, esan ongurtian, zenba denpora egon zain edo, zenbat egun kiroliken barikolan zure errekorra. Badago, egunik ez dozuniken. Jarraian? Bai. Bi edo 3 igual, baina ultra bat eta gero, 3 handiak egin nuen, bukatu nuen larun batean eguardian, eta igandian ez, eta astelehenean irtengo nintzen. Baina hori da, ultra bat eta gero, daukuzulako ampoiaz beteta, ez? Suposatzen dut hor? Bueno, ampoiak ez ditugu. Ampoiarik ez, bueno, gorputza minuta daukazulako. Bestelan, urrengo gunean be korri. Bai, normali, bueno, baina nik astean beti egun bat egiten dut atxeden, Ah, bai, astean egun bat berrein dozu. Bai. Bai. Ondo aguantaten duzu hori eguna? Bueno, askotan aprobetxatzen dut eguna ondo okupatzen dut beste gauzak egiteko. Maite, zu honetara ezara profesionalki dedikatzen, ez? Gustako jatzun profesionalki honetara dedikatzea? Ze behar bada igual zure mailako gizonezko batzuk dedikatuko dira? Bueno, badago jendea ez dago asko dedikatzen dana, baina oso gutxi. Eta nik beti eukidet argi ezetz, eta ja adinaren altura hauetan ja seguru ezetz. Eta baliteke urte batzu barru, jende gaztea bizi ahal izatea, baina nik zaila ikusten. Momentuz dagoen egoera dagoen bezala
eta daude zen ekonomikaki asuntua dagoen bezala, imposible. Eta orduan, zuk horrek bidei guztiak eta kanpora itxen dozuzenak eta zure poltsikotik? Bueno, batzuk bai, beste batzuk laguntza dauzkat, gero alastoketa luze hauek egiteko ere, nik egiten dut korrika, baina beti dago atzean jende bat, behar dut laguntza, kanpo laguntza, eta kanpo laguntza hori ez da ikusten, baina garek ere bideietu behar du, jan behar du, eta lo egin behar du. Eta jan egin behar du, zu bezala. Eta normalian ere laguntzailearen... Claro, ez da zu bakarrik. Hori da, hori poltsikotik irtetzen dira. Eta nik... Baina gustora, poltsikotik atera eta be? Karo, bakoitzak erabakitzen duzuetan gastatu, bere dirua. Maite zutako zure lana, afizio hau. Badako zuzuk beste afiziorik edo astirik beste afizioren bat eukitzeko edo? Badokizkat beste afizio batzuk, baina astirikanez. Bai, adibidez? Bani, eta ez dakat astirik, eta jendeari asko harritzen dira, baina nire asko gustatzen zait puzleak egitea. Puzleak? Puzleak, zuzarela nervio bat beti korrika, eta derrependian puzle baten aurrian relajateko. Baina erraldoia izan behar du, eta ni bakarrik, eta ez dut inoren laguntzarik nahi, gainera ez naiz bastante maniatika. Bai, igual zure momentua erlaxatzeko horregatik behar dozuz puzle batzuk. Bai, baina, bueno, badia urte batzuk ez ditutan egiten, ez daukaten borarik. Eta lekua ereki behar da. Lekua, klaro, oso garrantzitsua, olako erraldoiak badira. Zenbat piezakoak adibidez? Azkenengoa egin una, uste 10.000 izan zela. Honek dana itxen hau, handizia, korrik asko, puzliape. Dana 10.000, eta 5 ordu, hemen ez daue. Maite, bukatzeko ja, geratuko bazinean zure bizitzako lasterketa bateaz, zein aukeratuko zen duen, hau izan zen ditzako, Hombre, galdera erraza jarri diazu, segamaiz gorrira bazinu. Bera, ez? Bai, argita garbi. Argita garbi, bai. Nire bizitza deportiboko momenturikan onena. Eta bado baten bat esaten duzuna, ez dutein, baina hori egunen baten guztako jaten eitxia eta... Lasterketa batzuk badaude, ez? Igual Amerikan daudenak estatu batuetan UTMB txamonizen egiten den antzerakoa, dala oso garrantzitsua. Eta, baina, bueno, gustora zau zein dako da, nada. Egindako. Nahiko induzu. Hartuko txauatzanen gorita jungo gara? Bai. Bueno, Maite, mila esker, placer bat zuaz, kafi hartzea. Gozen bertara.